Supertotorika hauenaneko langileo komunikatu honekin gu eta gure familiak une hauetan pasatzen ari garen une larria adierazi nahi diogu jendeari. Pasaren astean lan egiten dugun dendan itxi eta langile guztiok kaleratuak izango garela adierazi zigun enpresako Ugasabak. Horretaz gain, 3 soldatak sor dizkigute momentu honetan. Aurreko hilabeteetan soldata jeisteko hainbat proposamen egin dizkigute. Gutxien 122 jaitsi behar genituen gure soldatak, eta inolako bermerik gabe etorkizunari begira. Enpresak besterik ez du nahi izan negoziatu, eta langileo prest gaude aurrera joan dadin esfortzua egiteko, baina berme minimo batzuekin. Enpresaren erantzuna orain arte ezezkoa izan da delarik. Egoera honek greba mugagabera bultzatu gaitu. Gure lanpostuen borrokan jakinda ez dela inorentzat gustoko, ez da guretzat ere. Ez zaizkie axola langileak, ez da beraien familiak geratuko diren egoerak ere. Eta honen aurrean borroka geratzen zaigu. Horregaitik Gernikako herriari egingo ditugun mobilizazioetan parte hartzera deitzen diegu. Eskerrik asko.